Egunon ongetorri gure aurkezpenera, gizakien arroak goaz aurkeztera, Kobazulo garaitik lautegi garaia, oso polita data hasiko algera. Aurreneko gizakia sartu zenetik gaur egun arte pasadan denbora aro ezberdin eta banata dago. Paleolitikoan, neolitikoan, zibilizazioetan da industria irautza. Aro batako bakoitzan gizaki mota ezberdin bat bizitza eta aldaketa oso garrantzitsu edukitzen zituen. Paleolitikoa duela 2 milioi urte hasi zen. Homogeneroan haudeneko familiadak jaio zian, Homo habilisak. Familietan bizi zian da oinarriko antolamendu bat zeukaten. Gizakien emakume lanak. Emakumezkoak egunero tubekulu, landarek eta fruitu da bildu ite zituzten. Eta gizonezkoak eizan jutezia, baina ez oso sarri. Gehienak vegetariano zian da. Gaina sarraski jale zian, hila zer animalien aragi jate zituen. Harik moldatzen hasi zian tresna modu erabiltzeko. Gero duela milioi bat urte giza antolamendu hobeak zituzten. Talek osatzeko baizian, eizaki lotutako tresna gehiago hasi zian egiten, adibidez mozteko, garraiatzeko eta garrutzeko. Nahiz eta animali batzuk behaien harrapakina bertan jan behaien bere kanpalekutan ematen zuten. Kanpalekutan bizi zian, urretzian, ibaiertetako terrazetan edo eta baiaren gaineko hegaletan. Sile sarri ugari zuen tokitan kokatzen zian oso garrantzitsu zelako behaien tresnak egiteko. Gauza horiek bukautakoan besterik ulertzeko. Sua egitea aurrerapen handi izan zen, haragi berotu eta erraitea zekatelako. Eta horrek gaixotzeko arrisku gutxitu zian. Baita ere behaien gorputzak berotzeko eta animaliengandik babesteko erabiltzen. Erdiko paleolitikoa orain dela 200.000 urte sortu zen da Homo sapiens neandertalensis gizaki mota sortu zen. Klanetan bizi zian da gero eta harreman estu izaten zuen. Gaixo zaindu hildako lurperan eta. Klima oztu zanean fruitu eta landare biltzen zituzten da izarre jute zen egoa. Klima oztu zanean itxulotan bizitzen jarri zen da moldo gute zituzten itxuloko. Euraldi gora itezunean beste leku batzutan jute zian bizitzea, tresna da, eizatzea eta orkolan agindakoan berriz lehenako kanpalekua bueltatzen zian da. Erdiko paleolitikoan 2 tresna nagusi zian, ardizko karraska, gailu eta egurrezko ez. Paleolitikoa duela 35.000 urte Homo sapiens gizakia lehtu zen. Homo sapiens neandertalez izan galduen zen. Gaur bizian arraza akara da Homo sapiens. Handik ez ezik ez zut
Zurrak ibiltzen zituen, tresna bezala eta bakoitza bere zereina zekan. Arrantzatzia, aizatzia, jostia eta... Ibaietatik oso gertu zazkaben kanpamentuk eta txabolake behaiek itxek zituzten enborrakien animal larrukin da itxek zituzten. Behen kanpalekun onduan beste kanpaleku batzuk zizkatzen da. Horreak gutezian tresna da izatzea eta oindakoan berez elenoko bueltatzen zian. Eizan honak zian, baina arrantzane bazekien da arraia da referentzien. Errego garrantzia bizakaben da hildako lurpera eta gurtu zituzten. Behin hilobitan berriz jana tresnak eta oroigar ikusten zituzten. Baitaren naturaz gaindiko errebizotan parte hartzen zuen eta horren inguruen ospakizunak eta ike zituzten. Duela 13.000 urte neolitikoa hasi zen. Neolitikoan temperatura igoin zen, da lurreko izotzak urtu intzian. Temperatura aldabintzanez, animali batzuk akatzen hasi zian, da pertsonak gorden zituen animali batzuk behaien lanetako, eta hola abertzea izasatzuta. Frutu biltzen zituen emakumeek lurrazpin haziz sartuta landaria aztezala entziatzen da hola nekazaritza sortu zen. Sedentarioak bihurtu zian animalik eta landarek zezkatelako. Animalik eta landarek zezkatenez, jarduera ekonomiko berrikin aldaketa handi sortu zen, herriskak sortzen hasi zian. Iraultza neolitikoa, herriskak. Duela 11.000 urte abeltzaintza eta nekazaritza sortu zian. Sedentarioak esan nahi du herriskatan da bizitzen hasi ziala, eta nomadak esan nahi du beti ibiltzen jardute ziala, ez ziala bizitoki berdin baten. Herriskak gehienetan errekatatik gertu zeren eta olez ez ingurutan. Herriskatan ez zeren etxe bakarrikan, ikuluk dabiltzegik ebazeren. Eta largo. Metalezko lagundengo tresnako ainara 7.000 urte ingurintzian, Anatolian letrialde horbilean. Aldaketa horrek arra berri bat ekarrezen, metalargoa. Lehenengo erabili zuen metala kobria izan zen, da ez zen oso gogorra. Gero brontzea eta burni erabiltzen hasi zian, da horiekin lanabesak, armak, bitxik eta abarrik zituzten. Metala lantzen. Metala lantzeko aurrenako urria mailu batez jotzen du, eta burna lantzen dute zuen. Geroia forjaketan metodu barno zen, da metala berotu eta gero mailu jotzen dute zuen. Galdakeran laberan aurkikuntza. Galdakeran aurkikuntza esker metalan erabilera lokortu zen. Metala berotu urtu hartu eta gero molde bat atatzen zen forma emateko. Aleazio berri. Galdaketakin aleazio zaitu zituen, da nasketako eta adibidez, brontziako hori eta ez da nien naski. Asmakizun berrik eta bizimodu. Duela 5.000 urte inguru 3 asmakizun garrantzitsu izan zian. Goldea, aizebiala eta gurpila. Gurpilai esker garraio bideko betu intzian. Da, batzutan,
Salgaiak urditan kargatzeko aio zen, eta lehorra zenean produktuen urrutira eramateko. Aizeoi ala, aizeoi itxasontzi hauek aizean bidez baliatzeko aukera zeken, oda, aizeakin ibiltzeko aukera zeken. Produktuk handiago kiteko aizeakin ibiltzeko handiago kintzian, da produktuk eta pertsona garraiatzeko aukera zeken. Goldea kir atxurrez baino askegur gehiago antzezan. Goldea bi animal ditira eta ibiltzezan. Da lur gehiago antzezan da hola, zera edurtu gehiago. Ureztatzeko kanalak eta entzituen da aurrerapen handik entzituen. Hola, ibaiatik urrutia zeren sorraketa hobeto ureztatzen zituen da produktu. Hiri handi eta eremu sobrera. Neolitikotako arrisketatik zibilizazio eta askoz herri handio eta herriskak juntatzen juntzian daula herriska handio eta herri handio eta hiri. Hiritan lan bide berrik sortu ziren, erregeak zituzten, berrarik eta apaitzak sortu zituzten. Gizarte zatiketan sakona sortu ziren. Aberatsa zianak, oduna aberatsa zianak, pode zianak, oduna pode. Pode zianak aberatsa antzako ditu zuen lana. Sumeria duela 6.000 urte Iran da Irak dauden leku sortutan. Da idazkera gurpilia eta gorria asmak zituzten. Txina duela 6.000 urtean sortu zen, da papela, imprenta eta polvora sortu zituen. Egipto, hain nola 5.000 urte inguru. India, hain dela 4.500 urte inguru. Amerikako lehen zibilizazio. Dura 4.000 urte inguru. Grezia duela 3.000 urte. Erroma duela 5.000 urte. Europa aldiagarotik 2008 urte arte. Amerika bila zuen da Amerika bezalako beste zea batzuk bilatu zituzten, beste lurralde batzuk bilatu zituzten. Galderek bai, zer? Azken zati honetan, errenka ibiliria zertikan, non behar zuten agaxo daude bilak. Aritz eta behire gaxo zuen. Eta aritzen ere kasierako eta. Gizakik lurrean sortu ziren jokik oenarteko irautza handia izan, eta irautza esan nahi du aldaketa handi. Zerran hasi zen,
18. mendean Inglaterra sartu zen, eta azkar Europa osoa zabatu zen, 1700 eta 1800 garran urtetan. Hola txikiti lantegi handitia. Lanak eta tresnak iteko taller handik asmo zian. Da, garai hori labe garai esazitzaion. Beti urlen hola artisabak holako taller nolko txiki horietan dituzuen lan eta oin holako handitzen dituzuen. Makina berri asko asmo zian, arikantzeko, ariteko eta euteko, arizko egalakiteko. Erle mekaniko ebitzeko nahikoa zen pertsona da gurukin baino aritei horretu zitzen zuen. Energia itoria. Lantegietako lehen makinak ur lurrunak izan. Ur lurruna ura berotu daitezuen, da ura berotzeko zu pizteko arikatza utizatu zuen. Da urte batzu gero gasa eta petrolioak hasi zian zu pizteko. Garraio bide hori, lurrunazko makinak aprobetxatu trenagun zen. Pixkageroago ibaietan nabiltzeko zamaontzik. Pixkageroago itxasuan nabiltzeko itxasontzik. Da, askozaz gero kotxek eta kamionak errepidean nabiltzeko. Eta horri eskar gauza gehiago eta azkarra barregatzen diren. Lantegitako jabe diru asko lortze zuen da banketxek diru gordetzeko eta ibiltzeko sortu zian. Dio eta banketxe gehiago sortu zian. Banketxetako jabe diru aberatsa zian da banketxetako langile gozoko zian. Lantegian lan egiteko modu berri. Lantegi berri asko sortu zian da gero horren bateak katelana. Lan ezberdin asko itxeko balio zuen. Lan pertsonatik hasi eta behar buko berrizak izan da oain ia pertsona asko dituen. Industriako langileak etxean bat espezialak utxi bat zian eta haien protestamendorioz manifestazio eta grebak sortzen gutxian. Da greba eta manifestazio esker alderdi politiko eta Hemen ikusten zuen bezala, garai batez baseti bat zuzen da 14 da pertsona bizizian. Eta orduan, basetitik atetako basetekin atetako janakin daten antzako etzan nahi hartzen. Basetitako batzuk itita funtzion bizitzea, gio be lantegitan da lan aiteko. Hori, jendia militazio hotxitu zaio. Zergatik handa garrantzitsua industria iraultza esan den du? Industria iraultza pasaz baldin bazan guan igualko bazurotan da biziko ginean. Da igual olako eskola edazien honekiko da kanpin txiki bat zutan da biziko ginean. Galderek bai, goguk ego jo. Vale, guaini. Bai, den bagatik. Zuekin galdera? Ez zer ulertu horrezu. Bueno. Ez zer ulertu horrezu. Zer esan nahi irautza? irautza zesan. Ja. Nik lehenoko galdera badaka. Zeba herrialek zeuden paretakin juntauta? Babesteko. Gio igual beste erdi batzuko hiri batzuk da behen kontra gute zian da hot behi babestuta horretako. Gedari da ikutze zituen, da zaintzaile da, zaintzen. Estek? Aurreneko herriskatan
Esiek izatezken otsuak eta esartzeko, argi jatea zen. Eta beste batzutatik babesteko. Gero hiria honditan ja soldadutatik. Trenazen makina aprobetxauta zuen. Trena. Esan duren? Tornuz. Hemen zein ikusten azte. Trenazen makina aprobetxauta. Kotxe zarra. Metalezko burniken. Bai. Lurrezko makinak. Lurrunezko makinak. Altzaldo indarko ere. Lurrunezko makinak. Lurrunezko makinak. Makina Lurrunezko makinak. Da nola funtzionatzen, esplikaiozu nola funtzionatzen duen lurrunezkoa. Ladeiluko hortan da osua. Hemen zu da. Eta hemen zera, hor, zera, zu da uia, eta horren, uia denak dutzea. Eta lurrunak burniek gora bultatu eta Eta horren, hemen lan nahi da, hoi gorra da gara eta odor, ez da horretara dutza. Da lurruna sukaldeko zer bezala ateatzen da, beak ezautuko dute. Sukalde zer egoten da. Ontzik, hona behotzeko nirek iten duenean. Da, baina ontzi berezi bat bado sukalden. Oila espresa ez aldezoek goizetan o eguarditan entzuten handabilera. Horrela botatzen. Hori da hor lurrunezko makina bat. Hoxe bakarrik, eta hortik ateatzen den lurrunakin, mugitzen zuten hor, pieza bat gora eta bere. Hor lurrunak indar asko daukarazten. Duela zeman milioi urte sortu zen, hasi zen, de paleolitikoa. Bera, potolo da, bai? 10.000. Milioi, zea. Gizakien aroa, oindela duzuño. Milioi, zema milioi. Bai. Bai, dikua? Bada, erdi. Lako lurrekoa beste numero batzukin. Lengua, 0 batzukin. Zero baken duta. 0 baken. 2000. Ez. 0 baken. 2000. Eta goi paleolitikoa. Hau ja txikigua da. No, lexente. Txikigua. Eukigua. 20.000. Txikigua. 2.000. 1.000. Bai. 1.000. Tulunea esmoen. Zer? 5.000. Mikel, idena ametsi esateiok. Idena ametsi esateiok. Noiz hasi zen neolitikoan hasiera? Txikio izan behar. Nekazari. Baserri.
Baina abeltzaintza zer da? Hiru milan! Zer da? Abeltzaintza zer da? Animalik Abeltzaintza? Bai, zera bat zautu lan eta hori. ez, landarekin da lanera guztia. Gure altxa, zan bideria altxa. Aurreneko metala zein laguzu, Ze metal erabiltzen horrena? Ze metal? Ez, batia. Ze metal erabiltzen horrena? Begin azte. Begin aztea. Kakin aztea. Sumeria zenbat urte da? Sumeria? Gai hontako galdera zaila dira. Inok badaki marrazkia daude zertan nahi dian. Oindala zenbat urte sortu zian hiru ospakizun behar Ni beste galdera bat eman dike. Kobazulotan bizizianen baltzukaten guztiek. Zer gondai? Goldei? Aizio gela? Jaldu nola bizizia? Janari dila animalidari. Baina janari nundi atikizuen. La gizonezko gehiena bueno, pertsona gehiena zentzia. Zer ziren pertsona gehienak. Ima ustu zanean, noa gute zian, goi paleolitiko, Kanpineta. Koazulota. Zoma. Zuek ez dara zu galdera. Zuekin, galdera guri? Zuek galdera jo? Zaila da, Zuekin? nita lehen duztu. Nik galdera bat badoket. Oso zaila zitzaizuen abela ikastea. Hau ikastia! Jo, atea papelak, zezuen ikasteko. Zertxo baino, zaila izatzaizuen. Entenditzeko azira, baina gero baina ajunek egin zeunean. Mikel, zuek segurikatea hau. Hau egisa betekela. Erixkak zerez. Erixkan inguru zertzen. Erixkan Ez da bukatu. Esena da, ez da bukatu. Bueno, Erakutsi zenba gauzin diteun, honea iritsi baino dena. nik galdera ez dut. Oidena ikasi Ez du batera baina. Bai, ematen du. Asko esan duzuen. Mira. Baina atzo antxonak esan zigun zehara bengo benora ondo egidula eta... Otra zeria kanta jaten. Mikel, Bueno, bai, erakutsi
erakutsi metalaroa, zera iriste ginean metalaroa desesperatu egin. Zera, guain ikustezu aurrak adiko aztela, ez da? Itxiko da metalaroa. Bera, zenbatik ezi behar. Zuek Anjonen galdetako. Baina orduako ia ondo entrenatuta etortzen zeate eta errex ikasiko zen, bere egizia. Hau izan azalena, Zain arazoa. Pazientzi izaten dena zen dorte. Santoka. Otoia eman, Santatzeko gogoa. Otoia eman. Eta batzutan katetan. Ez gau etxean. Ondo xebi. Maio. Anjon baldo keria dena batea jarreta jaltzea dena. Nola? Bat. Gauz ustiko atera? Orgoian azaltzea alatzea. Fletxatxoa eman bekua, brontze jartzen duen hori brontze, ez eskuitan. Brontze jartzen, fletxai eman da goikoakin batea edo. Con anterior. Ala zen jarrita, ez da? Duen informatioa baita ez da duen. Jolio, hoxe. Gaia bakarrik ez. Mikel, gana ifartzeko eman. Oidek. Nintzatu dira zaira. Aurre egin zuen. Nik egin dut. Zenon. Bankuetxena esan minutenean, uepan iguala da. Bai, hoxe. Ez, azken finen nahi genduna zen, industriera utza erakutsitakoan, erakusteak gaur egun bizigeala hor sortutako. Haien eredua jarraitu. Bai. Orduan berdin bizigeala aurrerapen gehiokin, baina berdin. Beste irautza bat, berda, Ez dute atatu, baina argazkian langileak azaltzen zianak umeak ziren. Bai, zikatu nahi. Orduan horretaz zaitu ginean itzaikeen, baina umeak Oi, amaika bezik zingo gutxi? buruaz ez diru zerekan. ¿Cómo se dice? Anatolia, Turkia. Anatolia da Turkiako peninsula handio. Atxodia pitau erraldeu. Bai, arratzaldeko lana izango da hori. Atxodia pitau. Ni pentsatzen dut Gauza bat aizain nahi eskatzen. Eta ontan zuen laguntza nahi nuke. Zalde, zen nota eman behar diguzu, Antion? Zen nota eman behar diguzu, eta hor ni zuen laguntza eskatuko nizuen. Bikan. Zue bakoitzai, Lutzena bakoitzai eman gutxura erat. Bikan denai. Bakoitzai ez, talde. Nik amar. Nik ebasa. Ondon inguruna pikante doi. Kontutan eukibeko da. Gero klausko elbeko dut. Bale, eskarrik asko, ez duze, biak galdetu eta jakin nahi nuzu ez pentsatzen zenuten. Gero zuganan nintu bakoitzaren hori jataren egingo du. Gurutako ikusi dut. Bueno, hauan aldeatzen zetenen bakoitzak utzi goxoki bana, osesto. Bueno, eskerrik asko, Eskerrik asko. Venga, aurkia, gure gelako aurkia.